Aurrez aurre zabaldu zaizun lantxo honen helburua 2004 eta 2005 urteetan zehar okupazioak Donostian bizitakoen kontakizuna egitea da. Donostiar gazteriak baditu milaka aurpegi, anitza da. Baita okupazioak ere, askotarikoa da. Gazte espresio desberdinen lanabes izateak kolore ezberdinez zeprizten du okupazioa. Milaka aurpegi bereganatu ditu. Proiektuak garatzeko, protesta egiteko eta duintasunez bizi ahal izateko okupazioak hartu dituen forma guztiak biltzen saiatu gara. Bi urtez, agintarien hiri ereduaren aurrean alternatiba sendo gisa berpiztu den borrokaren kronologia da ondorengoa.